Kaixo ekipo, Estrato kanalean zaudete, ni Iruñe naiz eta gaur bitxikortxo bat egiten ikasiko dugu. Asko galdetu izanen duzue hau. Iruñe, baina zer da bitxikortxoa? Baina zer dela bitxikortxoa, pentsatu ezagun bitxikortxo. I have bitches, I have kortxo. Bitxikortxo! Bai, asmatu duzue bitxiak gordetzeko edo uzteko kortxo bat da. Oso erreza da egiteko, eta nik probestu nuen nire lagusinaren urtebetetzerako bitxikortxo bat egin niola oparitan, grabatzeko. Eta hauxe izan da, begira, adi. Bitxikortxoa egiteko behar dugun materiala honakoa da. Karrozero zinta, kolore eta mota ezberdinetako txintxetak, mailu bat, arkatza, pintzelak, kortxoa polit-polit jartzeko margoa, koloretako errotulagailu eta permanenteak, pintzelak garbitzeko urez betetako edukiontzia, margoa nahasteko ontzia, eta nola ez, kortxoa! Egingo dugun lehenengo gauza kortxoa margotzea izanen da, horretarako erabiliko ditugun margoak ontzian jarriko ditugu. Behin koloreak erabakita eta pintzela uretan busti dugula margotzen hasiko gara. Karrozero zinta markotik ez ateratzeko edota koloreak ez nahasteko erabili dut. Behin aurretik eta atzetik margotu dugula, lehortzen utziko dugu. Nik bitan margotu dut koloreak biziagoak izan daitezen. Berriz ere, karrozero zintaz lagunduta, zilarrezko permanente batekin apainketa txikitxo gehiago egin ditut. Gantxodun txintxetak kortxoaren alde batean zabaleran zabaldu ditut, ostean mailuaren laguntzaz egurrean sartzeko. Gantxo hauek lepokoak zintzilikatzeko balioko dute. Bukatzeko, beste motatako txintxetak kortxoan jarriko ditugu, izan ere, hauen funtzioa belarritakoak eta eraztunak eustea izango da. Ikusi duzun bezala, bitxikortxoa egitea kriston erreza da. Hori dela eta animatu nahi zaituzte zuena egitera, zuendako edo zuen lagunen batendako, familiarako, hurrengo urtebetetzerako, olentzerotako paria aurreratu nahi baldin baduzue edo nahi duzuenerako. Azkenean, bitxikortxoa edo zein eskulana egitean kriston ondo pasatzen da. Nik behintzat kriston ondo pasatzen dut, asko disfrutatzen dut. Eta gero hori oparitzea, bakoitza bere buruari edota beste norbaiti asko eskertzen da. Eta ahi da gazteleraz esango genuke bezala detalliko. Hemen ezten dizuen nire lagusinari oparitutako bitxikortxoaren argazkia. Eta, zuetako norbait animatzen bada bitxikortxo bat egitera, asko gustatuko litzaiake edo ilusio emango lidake nire sare sozialetan, hemendikan agertuko direla edo bestela deskripzioan egongo direnak, horretara helaraztea zuen bitxikortxoaren argazkitxo bat edota nahi baldin baduzu ere, bitxikortxoa traola erabilita. Bueno, ekipo, hauxe izan da guztia, espero dut gustatu izan eta bitxikortxo asko egitea. Hori gogoratu, egiten baldin badituzue niri argazkiren bat bidaltzen. Eta nola ez, arpidetuta ez baldin bazaudete, arpidetu hemen behan, bideoaren kaldean dagoen arpidetu botoi gorriari, eta bideoa gustatu baldin bazaizue, atsegin dut eman, eta partekatu nahi baldin baduzue zuen sareetan. Hauxe izan da guztia, ekipo. Hurrengora arte, agur!